Okerkale irratia. Ekonomia politikoaren kritika da, ezbairik gabe, Marxen obra handia. Argitalpen ezagunena izanik, Kapitala liburuak. 3 ataletan argitaratua, bakarra ordea Marx bera bizi zela. Lehen liburu horretan, lehenengo atalean, diruaz eta merkantziaz hitz egiten da. Gaur, bihar izan dadin, merkantziak eta dirua. Merkantzia bat, lehenik eta behin kanpo objektu bat da. Giza beharrak asetzeko objektu bat, edozein delarik ere bere mota. Edozein objektu erabilgarri, papera, burdina, egurra, aulki bat, 2 puntutatik begiratu behar da. Kalitatearena eta kantitatearena. Aulki bat, adibidez, merkantzia bat izatea, ez dagokio bere gauza izaerari, baizik eta gauza hori existitzen den gizarteari. Gauza baten erabilgarritasunak erabilera balio bilakatzen du, baina objektuen erabilgarritasun hau ez dago airean egan. Merkantziaren beraren kualitate materialek baldintzatuta dago, eta ezin da eura gabe existitu. Erabilera balioak aberastasunaren eduki materiala osatzen dute. Edozein delarik ere honen forma soziala. Marxek kapitalean aztertzea helburu duen gizartean, erabilera balioak, honez gain, truke balioaren eramale ere badira. Lehen begiratuan truke balioa erlazio kuantitatibo gisa ageri zaigu. Era batetako erabilera balioak beste era bateko erabilera balioengatik trukatzen diren proportzioan. Merkantzia determinatu batek truke balio bat baino gehiago ditu. Hala, merkantzia baten truke erlazioan adierazten den elementu komuna honen balioa da. Truke balioa balioaren halabeharrezko modu bat edo bere forma fenomenikoa da. Objektu bat erabilera balioa izan daiteke, balioa izan gabe, airea bera adibidez. Objektu bat erabilgarria izan daiteke, eta giza lanaren emaitza edo produktua merkantzia izan beharrik gabe, autokontsumorako produzitzen ditugun gauzak adibidez. Baina merkantziak produzitzeko ez da bakarrik erabilera balioa produzitu behar, baizik eta beste batentzat erabilera balioa, erabilera balio soziala. Eta ez hori bakarrik, merkantzia bilakatzeko produktuak beste batengana transferitua izan beharko du. Erabilera balio bezala erabiliko duen norbaitengana trukearen bidez. Azkenik, zerbait ezin da balioa izan, erabilera balioa izan gabe. Objektuak merkantzia gisa aurkezten dira, forma bikoitz bat duten heinean. Erabilera balioak izatearena eta balioaren eramale izatearena. Forma naturala eta balioaren forma. Euren balio objektibotasuna guztiz soziala da. Soilik ager daiteke merkantzia bat beste batekin sozialki erlazionatuz. Aristotelesetik hasi eta Adam Smith eta Ricardoraino autore askok ezberdindu dute erabilera balioaren eta truke balioaren artean. Baina haietako inork ez zituen erabilera balioa eta balioa bereizi, Marxek egin bezala. Truke balioa ezin da izan objektu batek bere baitan duen zerbaiten espresioa baino. Merkantzien truke balioak euren artean komuna den zerbaitetara murriztu daitezke. Hala, truke balioen abstrakzioa, euren ezaugarri konkretuen abstrakzioa da, bi merkantzia elkarrekin trukean ezartzeko baldintza. Erabilera balio bezala, merkantziak kalitate diferentekoak dira. Truke balio bezala ordea, kantitate desberdinekoak soilik izan daitezke. Merkantzien erabilera balioa arbuiatuko bagenu, soilik giza lanaren produktu izateko ezaugarria geldituko litzaieke. Giza lan honen forma konkretu ezberdinak aldiz, guztiak giza lan abstraktura murrizten dira. Eta ongi batek balioa edukiko du soilik, bertan objektibatu edo materializatu delako giza lana. Giza lana, garun, muskulu, nerbio, esku eta barren gastua da. Merkantzien balioak giza lana ordezkatzen du, giza lana orokorrean. Merkantziak balioaren sustantzia dira, bere kualitate partikularraz abstrakzio egiten denean. Lan abstraktuaren kontzeptuak lanaren berdinketarako forma historiko espezifiko bat adierazten du.
ez da soilik kontzeptu sozial bat, baizik eta historikoa ere bai. Bestalde, lan abstraktua ez da abstrakzio ideal bat, baizik eta abstrakzio erreal bat. Pertsonen jarreran efektiboki eragiten duen abstrakzio bat baita. Lanaren baitan, lan sinplearen eta lan konplexuaren arteko bereizketa egiten da. Bataz besteko lan sinplea edozein pertsonak bataz beste eta inolako garapen berezirik gabe egin dezakeen lanari egiten dio erreferentzia. Herrialdearen eta garai kulturalaren arabera ezberdina izango da. Lan konplexua ez da lan simple potentziatua besterik. Nolabait esan da biderkatua. Horrela, lan konplexu kopuru txikiago batek lan simplearen kopuru handiago batekin baliokide izaera edukiko du. Lanaren kantitatea bere iraupenarengatik bereizten da. Lan indar bakoitza beste lan indar guztien identikoa da, sozialki beharrezkoa den denbora bataz besteko denbora betetzen badu. Hau da, lan pribatu konkretu bakoitzaren iraupena merkantzia bat produzitzerakoan, merkantzia hori produzitzeko garai historiko eta espazio geografiko horren baitan, sozialki bataz beste beharrezkoa den denborak adieraziko du. Sozialki bataz bestekoa den lan denbora hau, produkziorako baldintza ohikoetan eta bataz besteko abildade eta lanaren intentsitatean kalkulatzen da. Orokorrean, zenbat eta handiagoa izan lanaren indar produktiboa, orduan eta txikiago izango da artikulu bat ekoizteko sozialki beharrezkoa den lan denbora. Artikulu horretan bertan kristalizatuko den lana ere bai, eta horrela bere balioa. Lana balioaren sustantzia da. Lan denbora balioaren magnitudea, eta truke balioa balio forma. Goazen orain diru formaren genesiarekin. Marxen esposizioan genesi hau ez da genesi historiko bat, baizik eta genesi logiko bat. Izan ere, balioaren forma argiki bereiz daiteke soilik merkantzia forma produkzioaren forma orokorra den garaietan. Ordura arte, ezin da zehaztasunez hitz egin truke balioaz, beste hainbat faktorek eragiten baitute trukean. Heinrichen hitzetan, Marxen balioaren teoria monetario bat da. Balioaren forma gabe, merkantziek ezin diote batak besteari erreferentzia egin. Eta diru forma soilik da, balioaren forma egokia balioarentzat. Balioaren interpretazio sustantzialistak, hau da, balioa zerbait isolatu bezala finkatu nahi dutenak aldiz, balioaren teoria aurre monetarioak izango dira. Hauek, balioa garat dezaketela uste dute diruari erreferentzia egin gabe. Diru formaren genesiak, bere garapenak, merkantzia forma beraren garapenarekin bat egiten du. Ez da denboran ondorengoa. Izan ziren garaiak produktuen trukeat existitu zena, baina edo merkantziaren trukeko forma ordez, agian egokiago izango litzatekenak PP edo produktuarekin trukatzearen bidez adieraztea. Hemen formula oraindik elitzateke izango isa A produktu, I B produkturen berdina dela. Baizik eta isa erabilera balio A, I erabilera balio B-ren berdina izango litzateke. Eurak trukatzen diren proportzio kuantitatiboa iaia zorizkoa izan da. Soilik errepikapenaren errepikapenaz, truke hau prozesu sozial ohiko bat bilakatzen denean, proportzio hau bere produkzioarekiko dependiente izatera pasako da. Honela, balio bilakatuko da. Behin argipen hauek eginda, diru formaren genesira itzuliko gara. Diru formaren genesia 4 pausutan azaltzen du Marxek. Lehenengo pausua. Balioaren forma sinplea. Balioaren forma sinplea honela adieraziko genuke. 20 kilo tela, traje bat. Telak bere balioa trajean adierazten du. Eta trajeak balioaren espresiorako material gisa egiten du lan. Lehen merkantziak, telak, papel aktibo bat izango du. Eta bere balioa, balio erlatibo gisa azalduko da. Bigarren merkantziak ordea, papel pasiboagoa izango du eta baliokide lana egingo du. Elkarri loturiko bi momentu dira. Elkar baldintzatzen dutenak, bereiz ezinak. Baina aldi berean, elkar kanporatzen duten bi muturrak. Balioaren espresioan elkarrekin erlazionatzen diren bi merkantziatan beti agertuko zaizkigu forma hauek. Telaren balioa modu erlatiboan soilik adieraz daiteke. Hau da,
baliokide forma hartuko duen beste merkantzia batetan. Beste merkantzia hau ez da bere balioa adierazten duena. Soilik eskaintzen digu beste merkantziak, telak, bere balioa aurkezteko edo azaleratzeko materiala. Merkantzia baten balio erlatiboa aldatu daiteke bere balioa konstantea izanik ere, eta alderantziz. Hau izango da adibidez, ekibalente gisa jarduten duen merkantziaren balioa aldatzen den kasuetan emango dena. Forma simple honetan jada ageri zaigu truke balioaren eta balioaren arteko barne talka. Bi merkantzien arteko erlazioan, bietako bat erabilera balio bezala azaltzen zaigu. Bere balioa, bere balio erlatiboa espresatzen duena. Eta bestea, baliokide bezala jokatzen duena, truke balio bezala ageri da forma honetan. Honela, merkantziaren balioaren forma simplea, bere baitan dagoen truke balioaren eta balioaren arteko talkaren forma fenomenikoa dela esan dezakegu. Gizalanak balioa sortzen du, baina ez da balioa. Bere balioa azaleratzeko beste objektu batetan adierazi behar da. A eta beren arteko baliokidetzan, bek bere forma naturala ez den forma bat hartzen du. Bere balioaren forma. Beren gorputzak haren balioaren ispilu gisa egiten du lan. Bigarren pausua. Balioaren forma garatua. Aipatu dugun forma simple hori, hau da, 20 kilotela traje bat formula, 11 aldiz errepika dezakegu beste hainbat objekturekin. Adibidez, 20 kilotela 3 atun lata, 20 kilotela 2 mango, edo 20 kilotela 167 luma, eta honela infinituraino. Orain, merkantzia baten balioa zenbaezina den merkantzia kopuru batetan espresatzen da. Forma garatu honetan, merkantzia bakoitzaren balioaren forma erlatiboa serie infinitu bat da. Honela, 3. pausura iritsiko gara. Balioaren forma orokorrera. Pausu hau irudikatzeko aurreko zerrenda infinituari buelta emango diogu. Eta orain, traje bat, 3 atun lata, 2 mango edo 167 lumak 20 kilotelatan adieraziko dira. Balioaren forma garatu hau, efektiboki, lehen aldiz zuertatuko da, lanaren produktu bat, adibidez, ganadua, ez denean salbuespeneko egoeretan trukatzen, baizik eta forma ohikoago batean, beste hainbat merkantziarengatik. Honela, merkantzien munduko balio guztiak merkantzia bakarrean espresatuko dira, ganaduan, kasu honetan. Orain, merkantzia bakoitzaren balioa ez da bere truke balioaz soilik desberdintzen, baizik eta edozein truke baliotaz. Eta horregatik zehazki, berari eta beste merkantziei berdina zaien horretan aurkeztuko da. Horregatik, forma honek soilik erlazionatzen ditu merkantziak elkarrekin balio gisa. Merkantzia batek balioaren forma orokorra hartuko du, merkantzien munduko beste merkantzia guztiak euren balioa beragan espresatzen dutelako. Hau da, baliokidetzat hartzen dutelako. Hemendik 4. pausura ez dago aldaketa askorik. 4. pausu gisa diru forma agertuko zaigu jada. Orain, 20 kilotelak, trajeak, 3 atun latak, 2 mangoak edo 167 lumak 2 urreontzaren balioa izango dute. Bere forma naturala baliokide orokorraren formarekin lotzen zaion merkantziak diru merkantzia edo diruaren funtzioa hartuko du. Bere funtzio soziala merkantzien munduan baliokide orokorraren papera jokatzea da. Urreak diruaren papera jokatuko du beste merkantzien aurrean, aurrez merkantzia bat izan zelako. Apurka-apurka, gero eta zirkulu handiagoetan baliokide orokorraren papera jokatzen hasiko zen. Eta honela, diru merkantzia izaten amaitu. Balioaren forma orokorra diruan bilakatzen da. Urrearen balioa beste merkantzia guztien forma berdinean determinatzen da. Hau da, garai historiko eta eremu geografiko baten baitan berau produzitzeko sozialki bataz beste beharrezkoa den denborak emango digu. Behin diruaren genesia ulertuta, diruak dituen funtzio ezberdinez arituko gara. Diruak funtziona dezake balioen neurri bezala. Diruaren lehen funtzioa, merkantzia guztiak elkarrekin konparagarri izatea izango da. Unitate bereko magnitude bat eskaintzea. Urreontzak, kasu. Merkantzia baten balioa dirutan espresatzean bere diru forma edo prezioa izango dugu. Prezioa merkantzia batetan objektibatutako lanaren izen monetarioa da. Hemen gehiegi luzatuko ez garen arren ordea, prezioaren formak bere baitan kontraesan kualitatibo bat izan dezake. Hau da, orokorrean ez da zehazki balioaren espresioa izaten. Berez merkantziak ez diren gauzak, euren jabeek salgarri gisa har ditzakete
eta diruarekin trukatu. Eta honela, euren prezioaren bidez merkantzia forma hartu. Aldiz, gauza batek formalki prezio bat izan dezake, baliorik izan gabe. Giltzurrun bat, adibidez, edo gestaziorako gaitasuna, edo gatazka etikoak sortzen dituzten besteen bat kasu. Kasu aipagarri bat da baita ere, landu gabeko lurrarena. Lanaren produktuak ez diren objektuak ez dute baliorik. Trukatzen badira, truke balio bat izango dute, baina kasu hauetan hau beste modu batean azaldu beharko da. Kasu ezagunak dira adibidez, artelanenak. Ale bakar eta erreplika ezinak izanik, euren prezioak ez du euren produkzioan xauturiko lanarekin loturarik. Beste modu batean determinatuko da. Diruak zirkulaziorako medio bezala ere funtzionatzen du. Metabolismo sozialean, merkantziak trukatuko dira, erabilera emango dien haiengana iritsi arte. Zirkulazioan, merkantziek produkziotik kontsumorako bidea egingo dute. Prozesu hau, MDM edo merkantzia, dirua, merkantzia, trukaketaren bidez emango da. MDM ordena horrek adierazten duen bezala, diruak merkantzia ezberdinen arteko trukean mediazio egingo du. Zirkulazio medio lan hau egiten duen dirua, beti zirkulazioaren esferan biziko da. Eta bertan gelditu gabe, mugitu. Honela, esfera honek zenbat diru behar duen, une bakoitzean zenbat diru beharko duenaren arazoa sortzen da. Merkantzien prezioak igo edo jeistean, orokorrean, zirkulazioan dagoen diru kopurua igo edo jaitsi beharko da. Urrearen balioa emantzat hartuz gero, zirkulazio medio gisa erabiliko den kopurua egikaritu behar diren merkantzien prezioen baturak adieraziko du. Suposatuko bagenu merkantzia mota bakoitzaren prezioa ere eman datorrela, merkantzien prezioen batura zirkulazioan dauden merkantzien masaren menpekoa izango da. Txanponek egiten dituzten rotazioen kopurua handitzen bada, zirkulazioan dagoen bere masa ere jaitsiko da. Eta orokorrean, merkantzien prezioen batura zati egin beharreko rotazioen kopurua, zirkulazio medio bezala funtzionatuko duen diruaren masaren parekoa izango da. Hemen, aurrez aipatu dugun diruaren teoriak kuantitatiboa konfronta daiteke. Diruaren teoria kuantitatiboak zioenez, merkantzien prezioak zirkulazioan dagoen diru kopuruaren menpekoak dira. Eta azken hau, herrialde batetan existitzen den diruaren araberakoa. Ilusio hau, Marxek dioenez, bere lehen esponenteetan, merkantziak zirkulazio prozesura preziorik gabe eta dirua baliorik gabe sartzen direlako hipotesi absurduan oinarritzen da. Ameriketako mehatze berrien esplotazioarekin 16. mende eta 18. mendeen artean prezioak igo ziren Europan ez urre kopurua igo zelako, baizik eta bere balioa jaitsi zelako. Izan ere, erauzketa produktibitatea asko handitu zen. Honen ondorioz, zirkulazioan zegoen diru masa handitu egin zen eta proportzio zuzenean merkantzien prezioa. Hau da benetako arrazoia. Diru askotan txanpon gisa azaltzen zaigu. Urrea adibidetzat hartuko genu, urre txanpon batek urre frakzio bat edo balio frakzio bat ordezkatzen du. Urre txanpon guztiak berdintzat hartuko dira honela. Baina zirkulazioan txanpon hauek gastatuz joango dira, batzuk gehiago eta beste batzuk gutxiago. Eta hemen hasten da urrearen tituluaren eta benetako sustantziaren arteko banaketa. Bere eduki nominalaren eta errealaren artekoa. Denominazio bereko urre txanponak balio ezberdina izango dute, desgasteagatik pisu desberdina dutelako. Eta hemen, baliokide errealizateari utziko dio. Gertaera honek, jada implizituki beragandarama diru metalikoa beste material batengatik edo beste ikur batengatik aldatzeko aukera. Adibidez, bilete bat. Urre txanpon baten existentzia bere balioaren sustantziatik disoziatzen da. Eta honela, erlatiboki baliorik ez duten gauzak, paperezko bilete bat kasu, txanpon bezala funtzionatu dezakete, bere ordez. Azken finean, bere existentzia simbolikoa nahikoa da funtzioa betetzeko. Beste hitz batzuekin esan da, bere existentzia funtzionalak bere existentzia materiala irentsiko du. Baina balioaren ikurrak balio soziala izan behar du, eta paperaren kasuan, indarrezko kurtsoaren bidez lortuko du. Estatuaren koertzio hau ordea, bere kontrolpeko lurren baitan bakarrik izango da efektiboa. Hau da, bere mugetatik barrura. Baina hau izango da baita ere, paperak, txanpona edo dirua, benetako diru materiala ordezkatu dezaken esfera. Nazioartean, trukeak diru materialean egiten jarraituko dute. Gaur egun guzti hau ez da horrela ematen, baina hori beste programa batetan landuko dugu.
bitartean ontzat emango dugu baieztapena. Beste funtzio bat diru errealaren funtzioa da. Balioaren neurri bezala, diruak ez zuen zertan bertan egon behar. Bere existentzia idealarekin nahikoa izango zen. Zirkulazio medio bezala, diruak bertan egon behar zuen, baina nahikoa zuen diru simbolikoa izan da. Bi hauen batasun bezala soilik izango da diru erreala. Diru erreala aberastasun abstraktuaren existentzia materiala da. Aberastasun materialen ordezkari materiala. Merkantziak balioaz gain erabilera balioa diren objektuak diren bitartean, dirua beste merkantzien aurrean agertuko da baliozko gauza bezala. Eta honela, diru errealak 3 funtzio izango ditu. Atesoramendua edo ostentzea batetik. Ostentzeak funtzio ezberdinak beteko ditu ekonomian. Zirkulazio metalikoan adibidez, errealde batean dagoen diru kopuruak zirkulazioan dagoena baino handiagoa izan beharko du. Altxor gisa gordeko da dirua bera helburu denean. Eta bestetik ordain medio bezala ere erabil daiteke. Zirkulazio medio izaeratik bereiziko dugu, kasu honetan ordainketa eta erosketa ez direlako aldi berean ematen. Merkantzien zirkulazioa garatzen denean, merkantziaren enajenazioa eta bere prezioaren errealizazioa temporalki bereizten diren kasuak emango dira. Hau da, merkantzia jabe batek bere merkantzia saldu dezake, erosleak erosi aurretik, edo ordaindu aurretik. Saltzailea akreedore izatera pasako da, eta eroslea zorretan geldituko da. Kasu honetan, diruak ordainketa medio izango da. Funtzionetatik eratorriko da diru kreditua. Gizarte burgesa aurrerantz doan enean, atesoramentu edo ostentzea desagertzen joango da aberasteko modu bezala. Eta aldiz, ugaritu egingo da, ordainketarako medio gisa erabiltzeko fondo kopuruan. Hau da, erosleek dirua gordeta edukiko dute euren erosketan etorkizunen ordaintzera begira. Azken funtzioa mundu mailako diruarena da. Estatuaren barne esferatik ertetean, dirua berriz ere metal preziatuen formara itzuliko da. Mundu mailako komertzioan, merkantziak unibertsalki adierazten dute euren balioa. Eta horregatik, euren balioaren forma independentea, euren gana diru mundial bezala ageriko da. Diruaren definizioa bereziki egokituko zaio merkatu mundialean betetzen duen paperari. Mundu mailako merkatuan, batez ere, ordainketarako medio bezala erabiliko da. Nazioarteko balantzeak konpentsatzeko. Hemendik ulertu dezakegu merkantilisten kontsigna ezaguna, balantza komertzialarena. Amaitzeko, merkantziaren fetitxismoaz arituko gara. Merkantziaren fetitxismoaz ari garenean, historikoki garatu diren forma sozialen naturalizazioaz ari gara. Izan ere, gizarte burgesean, produktoren arteko harremanek lanaren produktuen arteko erlazioaren forma sozial hartuko dute. Merkantziaren formak euren lanaren beraren izaera soziala adieraziko die pertsonei. Eta honela, produktoreek mundu mailako lanarekin duten erlazioa objektuen arteko erlazio bezala adieraziko da. Eurengandik kanpo existitzen diren objektuen bezala. Pertsonen arteko erlazio sozialak gauzen arteko erlazioaren forma hartuko du. Produktoreak ez dira harreman sozialean sartuko, ez baldin bada euren lanaren produktuen trukeagatik. Truke guzti hauen atzean ezkutatuta egongo da balioa eta bere magnitudea. Berau aurkitu izanak, kasualitate itxura kenduko dio erlazio sozialei. Eta geure begien biztara argi ageriko zaigu gizarte baten metabolismoa zuzentzen duen misterioa. Mundu erreal honen islada kuasi erlijioso hau soilik gainditu ahal izango dugu pertsonen arteko erlazioak elkarrekin eta ingurunearekin arrazionalki eraikitako erlazio bilakatzen direnean. Bizitzaren prozesu sozialak bere estalki mistikoa kenduko du soilik libreki asoziatutako pertsonak gisa jarduten dutenean. Bizitzaren prozesu soziala euren kontrol kontziente eta sistematikoaren pean gelditzen denean. Baina horretarako gizartearen oinarri material ezberdin bat behar da. Edo beste modu batetan esan da,
existentziarako baldintza material ezberdin batzuk. Garapen luze eta mingarri baten produktu natural bat izango direnak. Merkantziak produzitzen dituen gizarte batean, pertsonak gauzen menpe egongo dira. Eta botere harreman determinanteak ez dira pertsonalak izango, materialak baizik. Merkantziaren izaera fetitxista zerbait sinplea da. Itxura hutzean oinarrituz, ekonomistak, euren teorikoak eta bestek, izaera soziala ezartzen diote naturala denari eta izaera naturala ematen diote soziala denari. Honela, ezin ulertu dezakete bizi dugun munduaren funtzionamendua. Eta beti horrela izan balitz bezala soilik azal dezakete. Honela, evoluzio historiko bat eman dela onar dezakete gaur egungo punturaino iritsi arte, baina ez dira gai etorkizuna ezberdina izango dela aurre ikusteko. Altxatuko gara, altxatuko gara, etikaz mitzak gaitezen gaur eta hemen. Altxatuko gara, etikaz mitzak gaitezen gaur eta hemen. Altxatuko gara, etikaz mitzak gaitezen gaur eta hemen. Okerkale irratia.